duela 40-50 bat urte egindako urbanizazioa da. Garai hartako irizpideen arabera egindakoa eta bar. Eta ordu ezkeoztik berrikuntzai jaso ez duna, soilik azaleko asfaltatu batzuk eta argiztapenan egokitzapen batzuk eta hola, baina ez du hola sakoneko eraberritzeik eduki. Eta ja behar berrik etorri dira, bai azpiegiturak indaututako eta bertanko biztanleekin data orduan eraberritze honetan parte hartze prozesu bat martxan jartzeko ideia atea zen, eta egun prozesu horren garapena eta geho, ja azkeneko txampan egon gineke, galdeketa izango litzekena ez. Bai aukera baten da bai besten oinarrizko irizpide batzuk berdina dira, hau da, zoruan kota dena maila berdinean egongo litzeke, garajetara eta portaletara irisgarritasuna bermatzea bi aukeretan aurreikustean kontua da, eta egongo litzekeen aldea da, oantxe gauden gune hau, egun aparkalekutako erabilera bat duna, herri bertako auzotarrek ikuste ote duen aparkalekuz gain beste erabilera bat eman dakioken gune badan, edo bestela egun daon erabilerakin aurre egitea. Aste bat utzi da, aste lehen hontan izan eta ostiralean amaitukoan prozesu bat izangoa, goizeko 9:00 ordu arte egongoa, eta gero ostiralen txaldeko 6:00 9:00 de bai, hemen bertan auzoa etorriko da bozka kutxakin, eta animatu jendea, behaien esku da hola ez, azkenen ze nahi duten erabakitzea, eta txantxaka da jendea parte hartzen da, eta guztua. Emaitza, noiz jakingo dugu? Emaitza datorren astean jakingoa, botu emaile potentzialak 300 inguru dira, beraz, datorren astelehen goizen idazkariakin eta berme legal da juridikokin kontaketa egin da, astelena astearten bertan emaitza emateko arazoik ez genuke izango.